Estornoguiko gizona. New Yorkeko MoMA museoan Picassoren dozenaka kuadro daude eskegita, bata bestearen atzetik. Deigarriena, zalantzarik gabe, Les Damisels du Avignon entzutetzue da. 1907an pitatu zuen Picassok eta Bartzelonako Avignon kaleko putetze batean dago oinarritua. Hango bizimodu desordenatutako emazteak agertzen dira. Pintatu zuenean, 25 urte baino ez zituen margolariak, eta ikusten da, misean ageri diren aurpegitako batzuk gainetik daudela pintatuta. Lehen gizonezkoa zena emakumezko bilakatu zuen gero. Indar ikargarria du Picassoren lanak, ikuslea harrapatu egiten du hasiera hasieratik.